eta zer egin behar da, edo zer egin daiteke zoru pelbikoa indartzeko eta lantzeko? Bueno, inaldana da alde batetik jakin edo detektau zeri buruz hitz egiten ari garian, ez? Bai muskulua, baina nun dao, zelan erreforzatzen dugu, zein aldugu horrekin. Truku erraza da txisa itxera goia zenian, txisain geratu. Adi, ez da hon ariketa hau etxia beti, bakarrik hauen biara behin ja guk ezagutzeko edo jakiteko edo detektatzeko ze muskulu dan. Behin detektau dugula, positiboa izaten da egunian zihar, hainbat aldiz, ariketatxo hau etxia. Ez dugu gorputzeko beste atali mugitu bihar, esan nahi dut. Uste badugu ariketa hori itzen gauzela eta aldi berian tripia mugitzen badugu edo ipurdia edo izterrak ez gauzu ondo itzen, bai? Da barneko zeo zer, gaina oso erosua da, senyor kestaki ariketa hori itzen zauzela, mioine honaiteke itzen eta inor ez da konturatzen, eta benetan onuragarria eta positiboa da. Eta horre imaginatzen gainera, naia, zegokia horik zuke honen inguruan hitz egiteko. Zergaitik da ordunaldian bereziki garrantzitsua zoru pelbikoa indartzea? Karo, ordunaldian kontuan hartu behar duguna da, umia pisua daka. Orduan, pisu hori aguntatzeko garrantzitsua muskulu hori indartuta egotia. Eta beraz, indartzeko horretaz aparte izango da beste trikimailurik, ez da? Kontaidazunik badakiteta, baten bat? Baten bat. Bueno, hemen badakauz txinatar bolak. Ekarri egin duzu? Ekarri ditut. Beti boltan eramate dituzu, ala? Ez, beti ez. Ez beti ez. Bueno, ez dakit. Batzutan bai. Bai. Hauek dira. Hauek dira. Hauek dira, txinatar bola famatuak. Hori da, edo ezagunenak izan daitezkenak. Hemen komentatzen den mitu hau oso zabalduta dau, pentsatzea txinatar bolak egin da dauzela plazerrerako. Errealitatea zein da, vaginatik sartzen dira, egia da txinatar bola barruan dakau zenean lubrikazio gehiago dakaula, neska batzuk ezkitau aldira, igartzen da benean lubrikazio gehiago, baina printzipioz ez dauz pentsatuta plazerrerako. Lehen komentau dugun bezala ion, plazerrerako klitoria dakau, hor da kriston gozamena. Vaginak aldiz, barrualdian, ez daka sentsibilitaterik. Hortan hauek ez dira printzipioz plazerrerako, bale? Plazerrerako gozatu aldugu gure gorputz guztiarekin, klitoriarekin baita, baina justu konkretuki vaginaren barrualdian ez dau hainbesteko sentsibilitaterik. Orduan, zoru pelbiko hauekin ere indartu daiteke, baina nola erabiltzen dira? Nola erabil daitezke hauek zoru pelbikoa indartzeko? Beitu, asko pentsatzen dabe bakarri sartzen dela goiko bolia eta bestia kanpoan geratzen dela, baina ez, sartu behar dira bi bolak. Sartzeko, asko pentsatzen da, olako tramankulua zelan sartuko nahi vaginatik, Ez da inon garazorik. Neska estitatuta badau, badakizu neskak estitatzen garienean, flujua urtetzen jaku, orduan, sartzeko errezagoa izango da. Nik ulertzen dut, igual lehenengo aldietan pizkat urduritxo gauz, orduan lagungarri izan daiteke lubrikantia erabiltzea. Hori ekarri aldozu ba? Hombre, hemen dau. Eta lubrikanti horrekin, orduan lubrikantia... Hartuko genu lubrikantia, deitxo ingo dugu froga bai, zabaltzen dugu lubrikantia, hartzen dugu pizkatxo batekin benaikoa. Osa, atzamartxo batekin hartu eta horrekin nahikoa. Hartu, bustiko genutxuzke, bi bolak, bai? Baita ere alua, nahi badugu, lubrikazio handia hua egoteko, eta behin bat bustita dauzela, ikusten duzu ezta, nola erratzen dian, hori da. Ikutzen gozu be, errazaua. Orduan, askoz berrazaua da, momentu horretan sartzia. Vaginatik bi bolak, esan bezala, sartuko genitxuzke, gure vagina holan geratuko zan, sokatxua hori da, kanpuan geratuko zan, zaitzi geratzen da kanpuan, ze behin ja, egokiak iruditzen jakuzen minutua pasau diala, hemendik tira ingo genuke, eta bat, eta gero bestia urtengo zan, bai? Gitxi gora bera tanpoia erabiltzen dan moduan. Orduan, guzti hau da, zoru pelbikoa indartzeko. Noski, zoru pelbikoa indartzeko hori pixkanaka joan barko da, horre herritar batek esan zigun, ez da kalean, pixkanaka hasi behar dela, 10 minutu, gero gehitxoago gehitu, baina kontua da. Komenigarria da esaterako ohean etzanda gaudenean edo eserita horrela erabiltzea? Ez dakit hor bere funtzioa ondo botetzen duten txinatarbolek. Txinatarbolak erabili behar dira beti mugimentuan gauzenean. Hau da, erosketa bat itxera banoia, ibiltzera noia, pasiua noia, holan jarritxa gu bio gauzen bezala edo tzanda bagauz ez da balio. Giarrak ez direlako mugitzen gainera, ez direlako mugitzen.
eta inork ez du gainera igarriko, Inork, ez da jakingo. jantzita aramantzanik. Hori da. Saio guztietan, kaletik harrapatzen ditugunak frogen aurren jartzea ere bada geure asmoa. Baina lehenago, zoru pelbikoaren munduari berrikuntza asko ekarri dizkion emakume bat ezagutzera. Etorri naiz Laudioko osasun zentrora. Gailu berri bat asmatu omen du Olga Polo emaginak. Bueno, inventar. Asmatu behar bada ez da hitzik egokiena. Babitugu datuak esateko antzinako kultura eta garaietan emakumeek produktu honen antzeko zerbait erabiltzen zutela. Esaterako Qin dinastiako emakumeek erabiltzen zuten, baina burdinaz eta brontzez eginda. Berez orduko emakumeek asmatu zuten zoru pelbikoa indartzeko produktu hau. La orden que yo les di a los ingenieros era... Ingeniariei agindu emanien gailua dagoen posizioan dagoela eraginkorra izan behar dela. Askotan ezpaitakigu zein posizioetan geldituko den geure aluaren barnealdean. Eta mugimenduarekin barneko bolatxoak inpaktu handia izan behar zuela. Inpaktu horren ondorioz, vibrazioa sortu eta vibrazio horrek zoru pelbikoaren nahigabeko uzkurdura eragingo duelako. Provoca una contracción refleja involuntaria del suelo pélvico. Entonces, esa es la forma de tonificar. Pero luego lo que es muy importante es su diseño interior. Está diseñada con una multitud de caras planas. Baina produktu berri honen gauzarik garrantzitsuena barneko diseinuan dago. Gelazka itxurako barnealde honetan, dagoen posizioan dagoela, barneko bolatxoa beti geldirik geratuko delako. Beraz, geldirik dagoen uneetan, energia potentziala izango du. Mugitzen den bakoitzean, energia zinetiko bihurtu, eta hortaz, inpaktu handiagoarekin vibrazio handiagoa sortuko du. Se transforma en energía cinética, con lo cual mayor impacto, mayor vibración. Yo hace 30 años tuve mi primer... Orain dela 30 urte neure semea izan nuen. Haurdunaldiaren ostean neure tripatxoa berreskuratu eta betiko praketan sartu nahi nuen. Horretarako ohiko abdominalak egiten hasi nintzen. Bada, ariketa horiek egiten 3-4 urten eramatzala, puxikaren beheratzea izan eta gernu inkontinentzia sufritu nuen. Y lo que hice fue empezar a fijarme en mis pacientes. Neuk ez nekien zerrari zitzaidan gertatzen, horregatik neure pazienteetan arreta jarri nuen eta eurei gauza bera gertatzen zitzaiela konturatu nintzen. Are gehiago, askok haizeen inkontinentzia ere sufritzen zuten eta beste horren beste patologia ere sufritzen zituzten. Hainbeste egonezina sortu zuen horrek nigan eta bizitza osoa pixa galtzen egon nahi ez nuela pentsatuta, gai honen inguruan ikertzen hasi nintzen. Horretarako atzerrian prestakuntza ikastaroa jaso nituen eta bueltan Osakidetzako eta Espainiako profesionalak trebatzen hasi nintzen. Geure bizitzan arrisku faktoreak handitzen doaz eta luzera konturatuko gara aipatutako gaixotasunak pairatu ditzakegula. Baita haurdunaldiaren ostean aluan jasotako puntuen orbainen ondorioz sufritutako disfuntzio sexualak esaterako. Gero eta emakume gazte gehiago ezagutzen ditugu 20 urteko neskak esfortzuaren ondorioz gernu inkontinentzia sufritzen dutenak. Inpaktu handiko kirolak praktikatzen dituzten emakumeak izan ohi dira. Korrikalariak, gimnasiora doazenak, aerobika egiten dutenak eta idorreria dutenak edo komunera joan ezin direnak. Beraz, esfortzuarekin, zoru pelbikoa ahuldu egiten da. Baita elikadura orekatua ez dutenak. Zergatik da garrantzitsua elikadura? Zoru pelbikoa estelako muskulu talde bat soilik. Ehun konjuntiboa ere badelako, eta elikadurak kaltetu egin dezakelako. Hala ere, ama izan ez den emakume batek ez lituzke horrelakoak erabili beharko. Haurdunaldia baino lehen badaudelako saioan ikusten ari zareten beste ariketa eta produktu batzuk. Y es lo que les diría.